lehen, introdukzio bezala, balioko duen, hasiera bezala balioko duen atalonetako zer ekarri dugu, pixkat txirrindularitza nondik sortu den, eta bizikletak, eta guzti hau pixkat azaltzia. Pentsatu dugu aukera ona ematen duela, lehenengo atalonek, besteetan ikusiko dugu, zer egingo dugun, baina prestatu duguna hori da. Orduen, hasi berri behatentzat azalduko dugu txirrindularitza. Sentitzen dut, salea den horrek, agian... kapelmurrekin ja palomita jaten hasi da. Eta derrepente, txirrindularitza zer da, nondi ator, agian, ez aio, hainbeste gustatuko, baina, bueno, nik uste baditu dela datu batzuk, bideo batzuk, ikusi gabekoak, jende gutxik ikusi duena, eta bueno, ez dakit... Eta frikia den orok historia maite du. Bai, historia, eta oso garrantzitsua da historia. Orduan, galdera batekin hasiko naiz, ea zure historia jakituria hori guztia probatzen hasiko naiz, eta ez dakit, aldakizun nork asmatu zuen. Bizikleta bezala, bizikleta. Kontzeptua? Bizikleta, bigurpiletako aparatua, esan beharko dugu. Idearik ez dut. Egia esan behar dut baita ere, enaizela sekula errepideko bizikleta batean ibili. Orduan, alde horretatik ez diot garrantzia hundirik eman. Eta ez besterik gabe jakin nahiko nukena, zerbait, baina zer da, gurdiaren evoluzioa. Bizikleta. Ez dut. Arrautza edo oila. Nik irakurri dudanen arabera, bazegoen ez, oinez ibiltze baino azkarrago, ibiltzeko behar hori bazegoela, eta horra ziziela gauza ezberdinak probatzen. Baina, bueno, herrialdea, tipo horren herrialdea, bi gurpiletako gauzak eta 4 gurpiletako egiten oso onak diren batzuk, zorkuntza lanetan ondo ibiltzen diren batzuk, eta horiek alemaniarrak dira. Eta Carbon Drive izeneko irudietan oraintxe duzuen gizaseme honek sortu zuen bizikleta 1817an. Eta hartzen da bizikletaren aitzindaritzat, baina bizikleta honek aipatzekoa da, ez zuen pedalik. Eta hankaz, ibili behar ziren, makina korrikalaria deitu zion berak. Eta Laufmaschine, hori da alemaniarrez, Laufmaschine. Baina gerora, jendeak ezaguna da, draizina bezala. Bera draiz, draizina, Brasilgo regate bat izan daiteke, futboleko regate bat izan daiteke, grabezina, draizina. Eta ikusi dudanez, tipo hau Brasilen egun zen, bere gaztearon, da gian hortik, dator, draizina izena, bai, ala da. Eta aipatu izudan bezala, hankekin bultza eraginez, eta joaten zen bizikletan, tronkomobilaren antzeko kontzeptu bat, eta, bueno, hori, aipatu dudan bezala, erraz, garraio bideen merke bat, sortzea zen. Azkenean bizikleta hori izan da historikoki, gaur egun 10.000 euroko bizikletak ditugu, baina... 200 urte geroago. Ez? Gutxo geroago. Bai, 200 urte geroago. Ditugu 10.000 euroko bizikletak, baina garai batean, merke egitea zen asmoa, eta kasu honetan, zurez egindako aparatu bat zen. Eta, ekarri dut bideo bat, ikus dezagun. Ez horre, ari zaitet hortzen memea, 1815ean, jendea korrika, jendea oinez, eta golpera. Draizinaren bideo bat, tipo bat, draizina erabiltzen, orain dela 13 urteko bideo bat dugu, hor, ikustegu, tipoa hor, draizina eskuetan duela, egia esan ez du ematen, dagoen gauzarik erosoena. Zer da, erraldo dientzat? Ziklokrosa egiten dela ematen du, hortxe haukau gizaseme prestatzen. Baina, aulkia zein da. Hortxe bi turloi garri eta hor badoa. Aldapan bera, eta ikusten duzu bezala, hankekin eragin behar zaio. Ez dakit korrika azkarrago... Ote doan. Baina, bueno, ziklokrosaren aitzindariare bada, gizazen hori. Eta hortxe egurrezko aparatua, Bondraizek sortutakoa, esan bezala,
eta hortxe, irudi batzuk. Eremu lauetan. Eta hilauetan hori aldapa bera, ikusi gu, belarretan bera, ikusi nola mugitzen den, zuen, ez? Gaur egungo bizikleten antz pixkat, hortxe doa berri hori aldapa bera, eta, hor amaitu zaigu. Formagatik ere igitaia. Bideoa. Eta, esaten den moduan, ez? Igitaia bezala dijoala, baina kaso honetan ja bizikleta berak igitai itxura badu. Egizan bizikleta xeleberrea. Baina hori izan zen, hasiera. Hori izan zen bizikleten hasiera, eta horri biltzen ziren garai bateko jendea, ez da egitea, honek arrakastarik izan zuen, ez du oso erosa ematen, eta gerora etorri zen bizikletek ere ez duten erosotasun handirik iker. Izan ere, Kirkpatrick Macmillan errementari eskoziarrak sortu zuen pedalduna, lehenengoko pedalduna, 1889 urtean. Eta, 60ko hamarkadan izan ziren, hasi ziren, bizikleta hauek arrakasta izaten. Eta, hor, Pierre Layement izeneko pertsona bat izan zen ja, bizikletak merkaturatzen hasi zen pertsona hori, ez? Pierre Layement, esan bezala. Eta modelo ugari atera ziren, eta esaterako hemen dugu lehen bizikleta hori, Bone Shaker izenekoa, izenak ez digu, ez laudorio unik ematen, ez da Bone Shaker, Bone nigak itala ezurra da, eta Shaker ez da zugak ingo duzu, ingelesan ni baino beto. Baina hortxe dugu, bizikleta hori oso erosoa ez zen, nik arazo bat behintzat ikusten diot. Nahiko nuke ikusi, bertatik bertara, altura kontzeptuan. Ze bi gurpil izatearen arrazoia zuzara gehiago ibili dena, zein da? Nik ez dudana ulertzen, pedalak aurreko gurpil horretan ditu, eta ikusten dudanaren arabera. Ez da zergatik pentsatu zuten ideia honezela gurpilei tamaina diferentzia hori ematea. Ze ondoren ikusiko dugun bizikleta honek, Ariel izeneko bizikleta honek, oraindik aurreko gurpila handiago dauka. Eta ematen du zirkuan paiazo batek erabili dezaken bizikleta baten kontzeptua. Eta nik egia esan arriskutsua iruditzen zait hor montatuta ibiltzea egia esan. Gauza da, bere garaian ze klasetarako zegoen eginda bizikleta. Paiazoentzako, edo jende aberatsantzako, edo jende ibiltzeko. Horrekin, lehenengoko lasterketak egin ziren. Honekin? Hor, aparatu horretan. Hori zen, garaiko bizikleta kontzeptua, orduan imaginatu, 1 kilometroko ibilbide bat, horren gainean egitea. Esan, esfortzu aldetik, askotan esaten da, beste kiroletan batez ere, herri kiroletan esaten dena, beste pasta batez eginak zeudela, edo lehengoak zirela hobeak, baina kasu honetan behintzat, gogoak edo intentzioak behintzat, guztiz desberdinak gaur egungo bizikleta hoiekiko. Bizikleta hauek abiadura handi hartzen zuten, 40 kilometroko orduko abiadura hartzera iritsi ziren, eta arriskutsuak zirela argudiatuta beste modelo batzuk egiten hasi ziren, batzuk 3 gurpileko bizikletekiko apustu egin zuten, baina halako batean esan zuten, eta zergatik ez 2 gurpilak berdinak dituen bizikleta batekin, eta horrela iritsi zen, hauxe, Rover izeneko bizikleta, eta honekin batera iritsi ziren lehiaketa ugari, baina hau kontzeptu hau 1878koa da, esan bezala, 60garren hamarkadan hor izan zenez bizikletaren boom hori, eta horra ziren lasterketak egiten. Azkenean, bizikleta bat daukazu, nor iritsikoa pertsona ororen galdera da, ez? Bizikletak, jendearen eskutara iristen diezen momentuan, jendeak esaten, nor izango da azkaragoa bizikletan. Autoak jendearen eskutara iritsi zirenean, hasi ziren esaten, lasterketak eta bai. Zein izango da, auto hau bidatzen azkaragoa, antzeko zerbait gertatu zen
bizikletekin eta lehenengo lasterketa Pariseko Saint Cloud parkean egin zen, 1200 metrotako distantzia motzean, zaldi lasterketak eta egiten ziren bertan, lurzorua horretarako zegoen prestatuta eta bi probaz osatutako lasterketa bat izan zen, eta James Moore izan zen garaia, eta bera dugu, txirrindularitzaren historiako lehenengo garaia James Moore. Prozaikinen badago? Ez da gira, gertuko den, hor garai bateko txirrindularia da, eta hemen, ez da bietatik norden, baina esan bezala, lehengo bizikleta gurpil handioietako batekin, Parisen ze lur zuten. Ze zur eta lur geratu naiz, ikusi dudanean aulkiak muelle edo erosotasunarekiko apustua. Edo arbidetarako zegoen prestatua. Ja. Arbidetan horrekin sartzen bazara, agian, kaskezurra hausteko jauzika. Gero, kurioso egiten zaiz, korbatarekin eta trajean txirrindularitzaria lasterketa. Eixerita korritzen zuten hauek edo zutik, bizikleta eskuan aldan moduan. Hemen daukat, apuntatuta lasterketa bat, puntu A batetik B puntura joan zen lasterketa horietako bat, eta Leoko lasterketa Paris-Rouen, ez Roubaix, Paris-Rouen izena zuen, bideak banatuz 123 kilometroko ibilbidea. Eta irabazlea James Moore izan zen, nola ez, txalo bero bat, James Moore entzat. James Moore distantzia motzean, luzean, denean ibiltzen zen ondo James Moore, eta 10 ordu eta 40 minutu behar izan zituen lasterketa irabazteko, garai hartan bizi izan bagina, berari irabazteko gai izango ginen, edo ez. Edo agian, bizikleta horrekin bidean geratuko ginateke.